gozaten dira. Inoiz, nizten gogoratzen, ezertarako, deno batera gauza bat egitea. Eta, ez da, afari bat, hiru herritan, hiru herriko jendeak afari bat, enda piko persona hor egitea, hori da, meritokoa. Eta, neskamuti txikiak, umeak, horien inguruan, agertza ere bai. Ipini, eta berarekin ertozen gara hilarnetik egin hori eta gero atreinera ezan doen azkenean bukatzea epaiketan atzeko bat egiten dugu eta zuen. Eta hori nahi dugu horretzea. Show us your beautiful game.